Kaixo eta arratsaldeon eta ongietorriak azaroa zientziaroa ziklo berri honen irekirea ekitaldi honetara. Aurtengoan ere, betiko moduan, beti bezain oparo eta ondo antolatuta dugun zikloa daukagu hemendik aurrera. Datortzen asteetan hitzaldiak batetik edukiko ditugu, Goierri mugarri izeneko erakustaldiare bai, argazki erakustaldiare bai, eta honek erakusten du ez, hemen ditugun lemniskatako kideak beti bezain nekeezinak ditugula, eta niri herri ordezkari naizen nainean eskerrak eta zuen lana balioan jartza besterik ez zait geratzen. Zientziaren divulgazioan egiten duzuten lanketa guztiagatik, eta askotan, behar bada aurreritzia jota, baino konplexuak edo zailak edo ulertzeko zailak izan daitezken gaiak herritarren lenguaian jarri eta guztion eskura jartzagatik. Gaurkoan guretzako plazer bada, Ana Zubiaga, gurekin daukagu hemen, bera bezalako ikerlari irakasle eta ezagutza zientifikoan aditua den pertsona bat gurekin eukitzea, eta bere ezagutzaren berri, gure esku, herritarren esku izatea. Izan ere, guztionek, herrian dugun aberastasun eta elkartegintza guztiaren ondotik ere, igartza gune hau, zientziaren erreferentzi gune ere bezala jartzen du, eta, lemniskatakoei, benjonde izuela, jarraitu horrela, azken 10 urteetan lan egin duzuen bezala, eta, horrela jarraituko dugulakoan, mila esker denoi. Eskerrik asko Leire eta eskerrik asko Beasaingo udalari ematen digun laguntza eta erraztasun guztiengatik. Eta eskerrik asko bertan ziaten guztiei, berriro hemen izateate gure artean. Azaroa zientziaroari berriro hasiera eman behar dugu, 4 hitzaldiz, liburu bat ere lemniskata kaiera bildumakoa aurkeztuko dugu, eta bide batez ere daukagu erakusketa, liburu horren ingurukoa, eta bukatuko dugu temporada, matematikako argazki lehiaketa, nazioarteko matematika argazki lehiaketa horrekin. Hemen ikusi dezue, hor daukazue folleto estiloko labur hori, bertan daukazue pixka bat nola joango dan gure zikloa. Gaurkoan bertan daukagu Ana Zubiaga, gero aurkeztuko dizuet. 11an datorren ostiralean izango dugu Joseba Alonso, Goierri mugarri hitzaldia azaltzea. Bertan izango dugu berarekin batera Oiana Sarasola ETBko kazetaria, eta elkarrizketa ingo diote elkarri. Ondoren, 18an bertan izango ditugu ikerlari eta ekintzaileak bertakoak. Alde batetio Amaia Iturrioz, Lorteken lanen nahi dana, bestaldetik Naike Salvador, bio Donostin ari da lanean, eta gero daukagu Julen Mujika, berez ikerketan ez da baina hanpotik hainbat lekutan ibili da eta bere esperientzia azalduko dugu. Eta bukatuko dugu zikloa hitzaldi dagokienez, 25ean, Jose Maria Txemapitarkekin, nanozientziaren inguruan hitz egingo digu. Esan dizuedan bezala, lemniskata kaierako liburu ere aurkeztuko dugu, 6. alea, datorren larun batean jarriko da salgai, 5 euroren bueltan, merezido. Eta Goierri mugarri izango da. Eta esaten izuen bezala, abenduak 31 arte zabalik izango da epea argazkiak aurkezteko. Geroz eta jende gehiago parte hartzen du, matematika gai bitxia da argazkitarako, baina errealitatea da edozein lekutan matematikare aurkitu dezakegula. Orduan, animatzen zaituztet eta zeuk ezautzen dituzuenak parte hartzeko. Bai hontan, bai erakusketa bisita egiteko, eta baita ere gure hitzaldi guztietara etortzeko. Eta, gaurkoan, bertan daukagu Ana Zubiaga, biologian lizentziatua, biologian doktorea, postdoktoradoak atzerrian egindakoa, eta minbizia eta genetika zerikusia dutenaren arabera ikerketan dabilena. Isildu gabe jarraitu nezaken denbora luzez bere berri ematen, zenbat artikulo, zientzia artikulo, zenbat lekutan egondan, zenbat partea hartu don, baino pentsatzen dut eta zaspertuta zaudetela. Eta orduan, iruditzen zaite Anari hitza emate izango degula zuzenena. Beraz, nahi dezunean eta eskerrik asko bertan izateatik. Entzuten zait? Ondo. Lehenengo eta behin, eskertu lemniskatakoei, antolatzaileak ni konbidatzeagatik. Benetan pozgarria da ikustea nola herriko jendeak interesa hartzen duen zientziari buruz gehiago jakiteko, zientzia hori divulgatzeko eta plazaratzeko, benetan eskertzekoa.
Eta bueno, ikusi duzuen moduan, izenburuan nire lanarena, edo gaur aurkeztuko dizuedana, aldaketa genetikoak da. Egia esan aldaketa genetikoak egiten dakigu gizakiok neolito arotik. Atara kontua, aspaldiko kontua. Bertan, Egipton ere badakigu garien hainbat varietate sortu izan zituztela. Eta horren adibide moduan ikusten dugu asiriar batzuk ere, hor badago erliebe bat, ezaguna dena, non apaiz batzuk ari diren polinizatzen artifizialki datil palmondoak. Orain milaka urte. Kontua da ze, sasoi hartan eta oraintxura arte, aldaketa genetiko horiek egiten genituela ondo jakin gabe zertan ari ginen. Egiten genuen, esperientziagatik edo intuizioagatik, gurutzamentuak egin, varietate edo aldaera hau, beste honekin gurutzatu, eta esperoan hortik aterako ziren ondorengoak izango zirela agian handiagoak edo landare egokiagoak, erresistenteak zerbaitetara edo fruita handiagoak, eta baina ez genekielako nola aldatu genezake material genetiko hori. Eta material genetiko eta hitz egiten ari nahi, zer da material genetikoa? Material genetikoa azido desoxirribonukleikoa da, molekula bat, izen hori dauka, izen luze bat. Deitzen diogu DNA edo ADN baita ere. Eta badakigu, bera dela, hain zuzen be, herentzia biologikoaren oinarria. Eta adibide bat jartzen dizuet hemen, begira, mina tolestearen ahalmena guztiek ez daukate, baina eredatu daiteke. Eta hemen dago aitona bat, mina ederto tolesten duena, bere semeak ere bai eta seme horren seme alabek ere bai. Pasatzen dena, familiaz familia, modu dominante batean gainera. Eta material genetikoa, DNA, bada baita ere evoluzioaren oinarria, bera. Noiz jakin gendun zein dan bere egitura, gutxi gora bera orain 70 urte. 1953an. Hor badaude Watson eta Crick, zuetako batzuk agian entzungo zenuten beraien izena. Hoiek, bi ikerlari hoiek, beste baten laguntzarekin, Rosalind Franklinen laguntzarekin, aurkitu zuten DNA-aren egitura zein zen. Rosalind Franklin ikusi zuen X-izpien bidezko difrakzio irudi honekin, aditzera ematen zuen DNA molekula hori helize bat zela eta bikoitza. Eta gero, Watsonek eta Crickek, hartu zuten ideia hau, eta beraiek egin zituzten beste ikerketa batzuekin, frogatu zuten DNA honelakoa zela. Helize bat eta bi arizpiz osotua. Arizpi bakoitzari erreparatzen badiogu, ikusiko dugu segida bat dela, unitate batzurena, unitate bakoitzari nukleotido deitzen diogu. Eta arizpi bateko nukleotido bat lotzen da beste arizpiko beste nukleotido batekin, eta horrela sendotu egiten da egitura. Aurkikuntza hau mundiala izan zen, eta jakina Nobel saria lortu zuten Watsonek eta Crickek, handik urte gutxi barru. Gaur badakigu, zelula bakoitzean guk daukagun DNA molekula hori, luzetara jarri eskero metro bat dauka. Metro bat, zelula txiki-txiki batean sartzeko, baina nola moldatzen garen, nola egiten du DNA-ak? Biribildu eta birbiribildu egiten da, bere buruaren inguruan. Hemen ikusten duzue, lehen erakutsi dizue da molekula, hasten da birbiribiltzen eta konpresotu egiten da, eta azkenean eratzen da egitura bat, kromosoma deitzen dioguna. Guk, esate baterako, honelako 46 dauzkagu. Hemen, erakusten dizkizuet, pintauta. Hemen daude 46ak. 23 bikote. Ze 23 datoz amaren gandik eta beste 23 aitaren gandik. Fusionatzen direnean esperma eta obulua 46 eratzen dira eta horrela sortzen da gizakia. Honi, bilduma honi deitzen diogu genoma. Eta genoma da gure argibide liburua, instrukzio liburua. Bera da kodetzen duena gu nor garen, nola garatu garen, nola zahartuko garen eta nola funtzionatzen dugun. Guztia dago kodetuta hor, 46 kromosoma horietan. Duela 50 urte, laster beteko dira, genetikak iraultza bat izan zuen.
iraultza teknologiko bat. Ingeniaritza genetikoa orduntxe sortu zen. Zergatik, jakin gendulako ordurarte aurreko 8.000, 9.000 urtetan jakinez genduna egiten, hau da, nola maneiatu material genetikoa orduan ikasi gendun. Orain 50 urte. Horretarako aurkikuntza batzuk egin behar izan ziren, ezta? Esate baterako, aurkikuntza garrantzitsu bat izan zen, hau da bakterio baten irudi bat. Eta hemen bakterioaren barruan, bere baitan ikusten duzue, bere genoma dagoela. Bere instrukzio liburua, hauxe izango litzateke. Baina bakterioak horretaz gain, baditu beste molekula batzu, biribilak, zirkularrak, plasmido izena daukatenak, geneak eukiditzazkete, hain zuzen be, antibiotikoekiko erresistentzia ematen dien geneak, hemen aurkitzen dira. Hauek dira, buruko mina ematen digutenak ospitaletan agertzen diren askotan erresistentzia horiek. Plasmida hauek eramaten dituzte. Eta pasatu daitezke bakterio batetik bestera modu erraz batean. Plasmidok aurkitu ziren eta beste molekula batzuk guraize moduan funtzionatzen dutenak. Hain zuzen be, guraize horiek egin dezaketena da, molekula bat ikusten badute DNA-arena, leku espezifiko batzutan moztu egiten dute DNA hori. Moztu dezakete gure intereseko DNA, moztu dezakete plasmidoa, eta bi hauek saiodi berberean jartzen baditugu, elkartopo egingo dute, eta barriro biribilduko dira. Eta hau da DNA birkonbinatua. Jatorri desberdin bi dituelako. Bata bakterioetatik eratorria, eta bestea berdea, izan daitekena gure gene bat, gure genomako zati bat. Honen kopia asko egin nahi baditugu, ze batekin ez dugu ezer egiten, egingo dugu erraz, sartu plasmido hau bakterio batetan, bakterioak bikoizten dira ordu erdiro, hasiko dira bikoizten, eta horrekin batera gure plasmido hau, birkonbinatua, ere bikoizten ibiliko da. Eta horrela lortuko ditugu milaka eta milaka plasmido birkonbinatu. Hoiekin gero lan egin ahal izateko. Jakina, hau, iraultza teknologiko bat izan zen, eta 1978an Nobel saria lortu zuten 3 ikerlarik aurkikuntza honengatik. Baina egia da aldi berean, kezkak hasi zirela sortzen. Ze, eztabaidan, bi puntu jarri ditut hemen, bakterioetan egin alba da, agian gizakietan ere egin daiteke. Eta beraz, hor hasi ziren kezkak, zer, egin alda gizakietan, zertarako egingo dugu gizakietan. Posible da, ez eztabaida. Beste eztabaida bat, beste kezka bat. DNA hibrido horiek, molekula hibrido horiek, agian kaltegarriak izan daitezke. Nik zer dakit ba, berriak dira, naturan ez zeuden, orduan kontuz ibili beharko ginateke. Kezkak nahiko handiak izan ziren ikerlarien artean, eta erabaki zuten, nire ustez lehenengo aldiz, bilkura bat egitea. Lomarren, Estatu Batuetan egin zuten. 150 ikerlari elkartu ziren, 1975ean, eztabaidatzeko teknologia berri hau. Eta aldi berean baita ere domeinu publikora eraman zuten zientziaren eztabaida hau. Eta urte horretan nahiko ohikoa zen ikustea aldizkarietan eta irratietan, eta iritziak jendearenak baita ere, entzunda zientzialariak zer esaten zuten, eztabaidatzen asunto hau. Erabaki batzuk hartu zituzten. Euren proposamena hasiera batean izan zen moratoria bat egitea. Oraindik teknologia ez zegoela oso helduta, itxaron behar zela apurtxo bat, eta moratoria bat. Baina herrialde guztiek ez zuten hori onartu. Zenbait herrialdek esan zuten beraiek jarraitu egingo zutela, gozoa zen, hor egon ziteken saria, teknologia horrekin, eta jarraitu egin zuten. Eta azkenean herrialde guztiek esan zuten, bazuk egin baduzunik ere, eta jarraitu egingo dugu. Baina edozelan be, bai jarraibide batzuk adostu zituztela. Eta orduan, modu nolabait arautuan edo egiteko ikerketa hauek. Esate baterako, erabaki zen bakterio mota bat erabiltzea beti, bakterio hori ezin da laborategitik kanpo hasi, ezin du infektatu inor.
Da orduan, hori oso eraginkorra izan da, ze pasatu dira 50 urte eta ez dakigu inolako arazorik egon denik bakterio hauek erabilita eta teknologia hau oso segurua dela badakigu 50 urte hauek pasatu ondoren. Bueno, hori horrela, imaginatzen duzu moduan, industria bioteknologiko bat sortu zen, honen inguruan. Gero, industria bat sortzeko patenteak egon behar dira, eta ezer ez zegoen patentaturik ordura arte. Baina 80an, ikerlari batek nahi izan zuen patentatu bere bakterio errekombinatu hau, eta Auzitegi Gorenak, Estatu Batuetako Auzitegi Gorenak, zera eman zion, baietza eman zion, eta arrezkero edozein genetikoki eraldatutako produktua patentatu daiteke. Eta jakina, patentatu zitekeenez, hainbat ikerlari hasi ziren lanean ikusteko ea produkturen bat lortu zezaketen merkaturatzeko. Lehenengo produktua merkaturatu zana, gizakiarentzat, izan zen intsulina. Intsulina biosintetikoa, 82an merkaturatu zen. Ze kontutan hartu behar duzue, ordura arte, 82 arte, lortzen zen intsulina zala txerrietatik zetorrena. Txerrien intsulina eta gure intsulina iai berdin-berdinak dira. Baina, klaro, urtero milioika txerri hiltzen ziren intsulina purifikatu alizateko. Bueno, imaginatzen dut txerrioekin gero erabiltzen zituztela gainontzeko zatiak jateko. Baina edo zelan be, milioika txerri behar ziren horretarako. Ikusita intsulina modu birkombinatuan lortu zitekeela, bi enpresa, hasi ziren elkarrekin lanean, Eli Lilly eta Genentech, eta 82an lortu zuten merkaturatzea intsulina hau. Oraindik, intsulina honek diru asko mugitzen duena, oraintsu ikusi nuen, 2018an, Estatu Batuetan bakarrik, 27 bilioi dolar mugitzen zuela. Eta aurrezan dago 2026ko 57 bilioi mugituko dituela. Gaur egungo intsulina gehiena, ez dakite 100 baina 98 edo mundu osoan diabetiko egartzen dutena, hause da, birkombinatua da. Eta bera ez da bakarra, hor industria ikaragarri handi bat hasi da, badaukagu alfa-interferona, hainbat gaixotasun autoimune eta inflamatorio tratatzeko, begietan ere ipintzen dena, zenbait gaixotasun begiko gaixotasuna tratatzeko, hazkuntz faktorea ere, badago beste bat, oraintxo atera dena, txerto bat da, B hepatitiseren txertoa baita ere, modu birkombinatuan sortzen dena. Jakina, bakterioak ez dira bakarrak. Behin hau zabaldu zenean, modua ikasi gendunean, teknologia honen berri izan gendunean, landare eta animalia transgenikoak ere zientzialariak egiten hasi ziren. Lehenengo landare transgenikoa 82an bertan argitaratu zen. Eta zan antibiotikoekiko erresistentea den tabakoa. Tabako landarea, esan nahi dut. Hemen erakusten dizuet, modua plasmido hori, DNA birkombinatu hori sartzeko zein izaten den landareetan. Eta da, pistola moduko batean sartzen da, DNA birkombinatua, eta tiro ematen zaio, ostoari eta sartu egiten da landarean. Animalietan hori ez da horrela egiten, beste modu bat behar da. Animalietan behar duguna da, berriki ernaldutako obulu bat hartu. Eta orduan, obulu horrek dauzka bi material genetiko izango ditu, ezta? Espermatik datorrena eta bera obuluarena, ez? Hemen egoten dira, olako nukleoa deitzen den egituratan. Biak daude. Olako nukleo batean sartzen da DNA birkombinatua. Zistada moduko bat egiten da eta sartzen da barruan. Eta gero, hartzen da obulu hau eta sartzen da sagu batean, beste animali batean. Ordezkoa den ama izango dana. Handik, sortuko da, sagu transgenikoa. Lehenengo sagu transgenikoa baita 82an argitaratu zen. Eta zen, hemen ikusten duzue, hazkuntz
zera hormona daukana, askuntz faktorea daukana transgeniko moduan, gizakiarena. Eta konparatzeko erakutsi zuten hau da transgenikoa eta hau da berean nahi ez transgenikoa. Ikusten dozue, transgenikoa osartu eskero, sagua handiagoa egiten da. Eta arrezkero beste hainbat transgeniko lortu dira. Esate baterako, hemen dauzkagu sagu fluoresente batzuk. Hemen dago kumaldi bat, ez dakit ondo ikusten dan. Kumaldi honetan 3 sagu daude fluoresente eta beste 3 ez fluoresente. Hauek dira ez transgenikoak eta beste hauek transgenikoak. Eta esango duzu ezertarako behar ditut nik sagu fluoresenteak, ezta? Bueno, hauek oso erabilgarriak dira medizina regeneratiba deitzen den birsorkuntz medikuntzarako. Zergatik, zelula hauek kolorea daukate eta orduan beraien jarraipena modu errez batean egin daiteke. Orduan, hartzen dituzu diferentziatu gabeko zelula horiek eta ikusten dozuea nola diferentziatu daitezkeen esate baterako neuronara edo gibel zelulara edo beste gantz zelula mota batera eta oso erabilgarriak. Txarri transgenikoak ere egin dira eta primate transgenikoak ere eta Edo zelan be, kaso hauetan egiten duguna da kanpoko DNA sartu. Beste espezie baten DNA eta Eta askotan nahi izaten duguna da norbere genoma aldatu. Zuzendu esate baterako edo beste arrazoi batzurengatik. Hori apurtxo bat gehiago kostatu zitzaien ikerlariei, hau izango litzateke mutagenesi zuzendua deitzen dioguna. Hau da, berari animaliari aldatzea genea, ez beste bat sartzea barrura, baizik eta barruan daukana. Ez dut azalduko nola egiten den hori, baina hau da lehenengotariko bat sortu zena, asko erabiltzen da metodo hau ikerkuntzan. Geneen funtzio patologikoa, funtzio fisiologikoa ikasteko zein den. Kaso hau, erakusten dizuedana da leptina genea mutaturik daukan sagu bat. Leptina ez genekigun orain urte batzuk zertzen. Jakiteko zer egiten duen leptinak egin zena zen sagu mutatu bat egin, leptina inaktibatu egin zen sagu horretan. Genea apurtu nolabait. Eta ikusi gendun ea zer nolako sagu ateratzen zen. Eta ikusten dozuen moduan, sagu potoloa sortu zen. Hortik ondorioztatu gendun, leptina dala gorputzeko pisua erregulatzen duen hormona bat. Eta arrezkeroztik lanpiloa egiten ari dira leptinaren inguruan, kontrolatzen duelako pisua. Bera ez da bakarra, Osea, ez da nahiko leptina kontrolatzea, pentsatzen baduzu zuetako batek, leptina horrekin ja kontrolatuko dudala eta leptina pastilla batzuk hartuko ditudala eta horrekin ja argal egongo naizela, ez, gure metabolismo eta gure sistema askoz kompleksuagoa da eta orduan beste gene batzuk ere parte hartzen dute. Baina edo zelan berak bai egiten duela hori, eta oso modu garrantzitsu batean. Guk ere horrelako lanak egin izan ditugu eta jarraitzen dugu egiten. Adibide bat jartzen dizuet, guk lan egiten dugun gene bat, izen nahiko arraroa dauka, baina EBFB deitzen da, ez genekigun zer egiten zuen gene honek, eta guk ere gauza bera egin gendun, mutagenesi bideratuaren bidez, inaktibatu egin genuen gene hau. Eta ikusi genuena, hauek ziren, EBFB mutatua duten saguak, itxura nahiko aldrebesa zeukaten, ilea galtzen zuten, zahartzaro goiztiarra zeukaten, gero giltzurrinetan begiratu gendun eta gauza berde hauek dira immunoglobulinen depositoak. Guzti honek aditzera eman zigun, EBFB kendu eskero autoimmunitatea sortzen zitzaiela sagu hauei. Ondorioa, EBFBik erregulatzen du immunitatea. Eta orduan, behin dakigunean geneak zer egiten duen, orduan jarraitzen dugu ikerketekin ikusteko ea nola kontrolatu dezakegun EBFB. Honek ere Nobel saria jaso zuen, 2007 urtean eta hemen dituzue Nobel saridunak. Jarraituta landare eta animalia transgenikoekin erabilpen komertziala ere eman zaie eta ematen ari zaie. Esate baterako landarei dagokienez, batez ere landareak dira garatu direnak, hor daukazue lehenengo zelan landare transgenikoa nolabait
zerera, ez, maira sartu zana, ez da, mairatu zana, ez. Flavor savor deitzen den tomatea. Ideia zan, nahi zutela tomate bat itxura ederra zeukana, gorri-gorria, iraungo zuena denbora asko usteldu gabe eta hau atera zuten. Arazoa, harria bezain gogorra zala eta gustorigia bat ere zuela, ez? Eta orduan gaur egun tomate hau erabiltzen da pure egiteko, batez ere, saltzen dute eta pure mota batzutan, tomate mota hau dago. Gero badaude, beste transgeniko batzuk ere erabiltzen direnak, eta asko erabili ere, esate baterako arto transgenikoa. Arto hauek dira taladroarekiko erresistenteak direnak, hau da, somorro batekiko erresistenteak direnak. Gaur egun munduan 30% artoarena, Espainian barne, transgenikoak dira. Eta kotoia ere, kotoia 60% gutxi gora bera mundu mailan transgenikoak dira baita ere, somorrekiko erresistenteak direnak. Animali transgenikoetan ez da horrenbesteko arrakastarik egin. Egin dira, hauntzak, behiak eta egin dira, baina nik dakidanez ez du ondo funtzionatu. Adibide klasikoa da hazkuntz faktorea erabiltzea, giza hazkuntz faktore asko lortzeko, egiten duguna orduan da genea hartu, txertatu obulu batean, eta orain obulu hori sartzen diogu ordezko hauntz bati. Eta hortik sortuko dan hauntza, ikusten duzue, ez dela aman modukoa, baizik eta bere benetako amaren modukoa, obulua hortik atera baizen, hauntz honek, eratzi eskero esnea, esnetan izango du hazkuntz faktore hori. Orduan, hemendik, purifikatu dezakegu hazkuntz faktore hori. Teorian ondo ikusi dugu praktikoki oso ondo ez duela funtzionatzen, ze errapeak, ez dakit behazainen errapea esaten bai, errapeak handitu egiten zaizkie, mastitiza sortzen zaie maiz eta beste patologia batzuk ere. Eta orduan ez dut uste askorik erabiltzen ari direnik gaur egun metodo hauek. Animaliak klonatzea ere ikasi dugu, teknologia hau erabilita. Segurutik ezagutuko duzue Dolly, ardia, ez? 87an agertu zen mundura. Hemen dago egilea, Ian Wilmut. Egia da asko kostatu zela, begira zelako efizientzia daukan, klonatzeak, ardia. 0,26, euneko 0,26, oso efizientzia basua. Saio piloa egin behar dira olako bat ateratzeko. Baina, lortu zuen. Eta gainera horrela frogatu zuen, posible dala birprogramaketa bat egitea gure zeluletan. Etzegoena frogatuta. Erakutsiko dizuet zer dan hori. Begira, honela egin zen Dolly. Hasi ziren ardi zuriekin. Eta ardi zuri horietatik atera zieten, ardi horri ugatz zelulak atera zizkieten. Hauek dira ugatz zelulak. Oso zelula diferentziatuak. Hori baino ez dakite egiten. Esnea baino ez dakite egiten hauek. Eta gero hartu zuten beste ardi bat, beste arraza bat, holan horiska edo dana, eta honi kendu zizkioten obuluak. Hemen dauzkazu obuluak. Obulu honi gero kendu zioten bere material genetikoa. Hemen dago hau gauza gorria, hori da bere DNA. Kendu zioten eta ordez jarri zioten ugatz zeluletako material genetikoa. Eta orduan hemen daukazue, hibrido bat, datorrena alde batetik material genetikoa ardi honetatik eta obuloa beste ardi honetatik. Hau, sartu zuten beste mota bateko ardi batean, ardi marroia. Koloreak erabili zituzten jarraipena ondo egiteko, ikusteko zer nolako ardia sortzen zen. Eta sortu zen ardia zen zuria, hau da, ugatz zelulak zituena. Beraz, ugatz zeluletan zegoen material genetikoa zen, aginduak ematen zituena zer nolako ardia sortu. Eta gainera, ikasi gendun, ugatz zelula bat, birprogramatu daitekela izatera zelula ama, eta gero zelula ama horrek eraiki aldituela edozein zelula mota. Oso gauza berritzailea. Jakina, behin ikasi ezkero, animali batean ikasten badugu klonatzen, beste hainbatetan ere horrela egiten da, eta lortu ditugu hainbat klonatzea. Azkenengotakoa primate klonatuak izan dira.
2018an sortu ziren ZZ eta HH. Baina ikusi kaso honetan ere zelako efizientziarekin, 0,69. Jakina, segurutik zuek, orduan ja mundu honetan zeundeten gehienok, uste dut, Dolly klonatu zenean, eta segurutik gogoratuko duzue nola hasi ginen hitz egiten ea gizakiak klonatu ote zitezkeen, eta ze kezkak eta zelako arriskuak zeuden, eta barrez. Claro, zenbaki hauek ikusten baduzue, eskeia ez du merezi hitz egitea ere, merezi duen ala ez. Ze 0,69ko efizientziarekin esan nahi du, 100 enbrioi ezin izango genituzkela erabili. Ez direla erabilgarriak, zutela funtzionatzen. Eta 100 ez dakit, baina dozenaka emakume erabili beharko genituzkela enbrioi horiek eramateko, baina gero azkenean ezer esateratzeko. Imaginatu hori etikoki pentsa ezina dela. Orduan, baztertu ditzakegu ideia horiek gizakiak klonatzearekin. Beraz, lasai egon beharko ginateke ikuspegi horretatik. Baina duela 10 urte, beste iraultza moduko bat iritsi zen zientziara. Edizio genetikoa deitzen diogun iraultza bat. Berez, teknologia hau ez da aurrekoetatik oso desberdina. Zeda, DNA apurtzea leku konkretu batean, hor dauzkagu guraizeak ez da, eta gero, edo kendu zatitxo bat, nukleotido bat kendu, edo ipini, edo nahi baditugu gehiago, kendu edo ipini, bueno, lehen esan dizuedanaren antzekoa ez, baina honek bere abantailak ditu. Eta abantailak dira, askoz azkarragoa dela, eraginkorragoa dela, zehatzagoa, merkeagoa. Eta jakina, abantaila horiekin danok hasi gara edizio genetikoa egiten, erdi astuta, orain arte egin izan ditugun gauzak. Izan ere, edizio genetikorako tresnak Alakanten aurkitu ziren. Hor badago ikerlari bat, Francis Mojica, hemen daukazue argazkia, Francis Mojica bera mikrobiologoa da izatez. Eta lan egiten du Santa Polako gatzagetan. Hor bizi dira bakterio berezi batzuk, arkea deitzen direnak, aldutenak gatz kontzentrazio ikaragarrietan hasi. Eta berak hoiek aztertzen ditu. Eta horiek aztertzean, 93an gutxi gora bera, ikusi zuen euren genoman badaudela egitura batzuk, bitxiak iruditu zitzaizkionak, ezta? Itxura hau zeukaten, hau da genomaren zatitxo bat. Aurkitzen zituen, zati batzuk igualak tartekatuta, eta gero beste batzuk desberdinak zirenak elkarrengandik, koloregaitik horregaitik ipini dizkizuet, tamaina gutxi gora beraz, nukleotiduen segida gutxi gora bera berdina, baina sekuentzia bera desberdina zana. Aztertu zituen, ia hoiek zer izan zitezkeen, eta konturatu zen, birusen DNA zatiak zirela. Hauek, hemen daudenak. Eta hortik ondorio ostatu zuen, hortik eta lan piloa eginda, hau zala bakterioek daukaten immunitate sistema bat. Birusei aurre egiteko. Ze, virusak bakterioak ere infektatzen dituzte, esan behar dizuet, ez bakarrik gu. Bakterioak ere infektatuak izaten dira virusengandik. Beste virus mota batzuk, baina baita ere. Orduan, bakterioak egiten duena, ikasi du, virus batek infektatzen badu, eta bizirik irtetzen bada, zehiltzen bada, akabo, baina bizirik irtetzen bada, egiten duena da, apurtu, bere genoma, eta zatitxo bat hartu, eta bere ganatu, bakterioaren genoman. Eta hori nolabait memoria moduko bat da. Ze barriro virus mota horrek infektatzen badu, bakterioak badaki eta atakatzen du eta bakterio eta virus hori akabatu egiten du. Bueno, Mojikak jarraitu izan du, bakterioen immunitate sistema aztertzen, baina ez zitzaion okurri du, hemen sistema honetan erabiltzen diren molekula batzuk interesgarriak izan daitezkeela teknologikoki. Hori okurritu zitzaien Charpentier eta Doudnari. Ze, sistema horretan badaude bi osagai importanteak direnak, bata da molekula gidari bat, eta beste bat da guraize molekular bat. Beste guraizen mota bat. Eta ze egiten dute hauek? Begira,
DNA, hau da DNA molekula, hau da arizpi bi horiek lehen erakutsi dizkizu danak, ezta? Ba, DNA molekula gidari honek, hau iristen da, zerbait aldatu nahi dugun DNA eskualdera, guraizea eramaten du bertora eta guraizeak moztu egiten du. Horregatik da gidaria, esaten diolako, aizu, joan zaitez horra. Guraizea horra doa eta moztu egiten du. Eta behin moztu ezkero, DNA molekula hori batzutan gertatzen dena da zati gehiago apurtzen direla eta genea inaktibatu egiten dela. Kendu egiten dizkiogu zati batzuk, nukleotido batzuk. Beste batzutan egin dezakeguna da ordezkatu. Lehen zegoen nukleotido bat, beste bat jarri. Esate baterako mutazio bat baldin bazegoen, DNA-an mutazio hori zuzendu dezaket, ordeztuz beste nukleotido batengatik. Edo alderantziz, nahi badut mutazio berri bat sortu, egin dezaket. Eta horri deitzen diot edizio genetikoa, edo genearen edizioa. Hau, oso berritzailea izan zena, imaginatuko duzuen moduan, Sarpendiek eta Dudnak ere euren Nobel saria jaso zuten 2020 urtean. Ezergatik, genoma editatzeko metodo berri bat garatu zutelako, eta gainera metodo hau erabilgarria delako edozein organismotan, gizakiak barne, egin dezakegu hau. Kezkak, berriro, gizakiak mugitu alba ditugu, zerbait egin alba dugu gizakiaren genoman, hor barriro sortzen dira kezkak. Eta batez ere, kezkak dira lerro germinalean, ez? Lerro germinala hitzarekin esan nahi dudana da, obulu edo embrioian lan egitea. Hau da, zerbait aldatu ezkero, urrengo belaunaldietara pasatzeko probabilitatea. Hori da, lerro germinalarekin lan egin ezkero. Lerro somatikoa, esaten badut, esan nahi du, gorputzeko zenbait atal, baina norberarekin joango direnak beste mundura. Ez direnak urrengo belaunaldira pasauko. Norbere gibelean edo norbere bularrean zerbait egitea, ez da problematikoa. Problematikoagoa da, pentsatzea urrengo belaunalditara pasatu daitezkela nik egindako aldaketak, ez? Horrek sortzen du kezka. Gogoratuz asilomarreko bilkura, esan dizuedana 75ean egindakoa, nahiko eraginkorra izan zela, barriro erabaki zen beste bilkura bat egitea. Eta 2015ean alkartu ziren adituak, gutxiago oraingoan, oso berria zen hau, teknologia hau, eta oraindik jende gutxik erabiltzen zuen. Baina ikusten zen teknologia joango zala ziztu bizian garatuko zala. Eta orduan, alkartu ziren horiek, batez ere tratatzeko lerro germinaleko, hemen idatzi dizuet, lerro germinaleko kezka horiek zeudenak, ez? Zergatik, oraindik teknologia berria zelako, eta da, jarraitzen du izaten, eta orduan, ez dagoelako oso helduta, ez dakigu benetan, beti ondo egiten ditugun gure esperimentuak. Okerrak batzutan sortzen ote diren. Okerrak sortzen baldin badira nola konpondu daitezkeen oker horiek. Eta batzutan demagun pentsatzen dudala, mutazio bat zuzendu dudala. Baina igual onna da une honetan, baina ingurune aldatzen bada, edo bizimoduak aldatzen badira, ez dakit ondo funtzionatuko duen horrek. Orduan, kezka horiek direla eta hauek ere gomendioak eman zituzten. Eta gomendioa zen arduragabea, hitz hori erabili zuten, arduragabea izango litzatekeela lerro germinalean ziribizkatzen ibiltzea. Lerro germinala proposatzen zuten ez ikuitzea. Eta gainera gomendatzen zuten baita ere, garrantzitsua izango litzatekeela teknologia berri honen bai onurak eta bai kezkak eta arriskuak etengabe domeinu publikoan zertzea, eztabaidatzea. Garrantzitsua iruditzen zitzaielako. Eta horretan ibili gara ez da, baina jakina, hain metodo eraginkorra da ze, ikusi dugu, aplikazioak ikusi ditugu. Nik dakidanez, oraindik ez dago ezer merkaturatuta. Momentuz, dauzkagun produktuak dira laboratorioan sortutakoak, edo klinikan, saio klinikoetan, eta hola. Laster segurutik merkaturatuko direnak, baina merkaturatzeak esan nahi du
zer asko pasatu behar direla, pausu asko eta froga asko pasatu behar direla. Horregatik denbora behar da merkaturatzeko. Nekazaritzan esate baterako adibide bat jarriko dizuet, ezta? Zertan ari diren platanoak. Platanoen edizio genetikoa egiten. Zergatik, segurutik jakingo duzue gaur egungo platanoak ia hilzorian daudela. Onddo bat badago, afektatzen dituena, zeroiek, platanoak, eta, hondamendi ikaragarria dago. Onddo horrekiko sentikorrak dira, onddoa resistentea da, eta gainera, badirudi onddo badala lurzoruan iraun dezakena 30 urtetik gora. Eta ez dakite ondo nola konpondu asunto hau, ez? Gauza bat egiten ari direna da, teknologia hau, edizio genetikoaren teknologia hau erabili, eta sentikortasun geneak, onddoarekiko sentikotasun geneak erresistente bilakatu. Mutatu gene horiek eta erresistente bilakatu. Ideia hori da, badinotzuet, badirudi funtzionatzen duela momentuz laboratorioan, oraindik ez daude merkaturatuta. Baina hau esaten dudanean, kontestu bat ere jarri nahi dut. Esan nahi dudalako, hondamendi hau dala, batez be, platano guztiak eta banana guztiak gaur egun munduan jaten ditugunak barietate edo aldaera batekoak direlako. Cavendish barietatea dira. Eta eukitez, 1000tik gora barietate ezagutzen ditugu. Badauzkagu. Eta euretako batzuk badakigu onddo honekiko erresistenteak direla. Eta iruditzen zait, ondo iruditzen zait edizio genetikoko onelako saioak egitea, baina uste dut balorea eman behar diegula baita ere barietate edo aldaera horiei altxorra bertan daukagulako, ezta? Eta orduan ez dut uste izan behar denik teknologia berriak bai eta besteak ez, baizik eta uste dut amankomunean askoz aberasgarriagoa izango dela baita ere barietate horiek erabili, agian hain gozoak ez dira izango, baina hori erresistenteak izango direla, ezta? Bueno, ikerkuntzan, batez ere ikerkuntzan erabiltzen dugu edizio genetikoa. Eta hemen, gauza bat, nire ustez oso interesgarria dena, begira, orain arte egin izan ditugun sagu mutanteak eta bar, ez dira izan justu personengan patologia sortzen dituzten mutazioak. Egin izan duguna da, esate baterako, inaktibatu genea, zapustu genea eta horrelakoak. Baina edizio genetikoarekin, hain da zehatza ze, egin dezakeguna da, ikusi paziente batek ze mutazio daukan eta mutazio berbera saguetan ipini. Hobeto ikasi ahal izateko gaixotasun hori. Hau da adibide bat, hau da emakume albino bat, eta badauka gene baten, gene honetan, mutazio jakin bat. Eta hortik lortu da sagu albino bat, mutazio berbera daukana. Sagu hauek ditzen dira sagu abatarrak. Avatar pelikulan agertzen da modukoa, ezta? Ze, errepikatzen dalako giza mutazioa saguetan. Eta oso erabilgarriak izaten ari dira, ze hauekin tratamenduak askoz be modu eraginkorreagoan aztertu eta balioztatu ditzakegu. Justo gaixotasuna dalako ikertzen ari garena eta ez beste gauza bat. Adibide bat da, hemen joan den urtean atera zena, ezta? Progeria mota bat. Progeria da zahartzaro azkarra izaten dute pertsona hauek. Hemen erakusten dizuet hau mutiko gazte bat da, baina progeria jota dago eta itxura dauka gizon zahar batena. Sagu batzuk lortu izan ziren progeria mutazio bat zeukatenak, baina ez ziren hor gelditu. Orain egin dutena izan da barriro mutatu sagu hori, sagu basatia sortzeko. Kendu zeukan mutazioa, eta ikusi dute sagu hori doblea baino gehiago bizi dela. Eta aldaketa bakarrik izan da nukleotido batetik beste nukleotidora pasatzea. Mutazioaren zuzenketa eginda, saguetan ikusi da balio duela bere biziraupena doblea baino handiago izateko. Horrek zer esaten digu, agian erabili dezakegula metodologia hau
progeria pairatzen duten pertsonetan zuzentzeko euren mutazioa eta ikusteko ea posible dugun euren biziraupena luzatzea. Eta giza enbrioietan beti iristen gara galdera honetara. Gizakiak, zer egin dezakegu gizakiekin? Nola egingo genuke gizakietan honelako aldaketak? Egingo genukena da in vitro ernalkuntza bat, hartu obulua eta espermatozoidea, ernaldu, laboratorioan, eta berton, hemen daukagoia ernalduriko obulua, sartuko genituzke edizio genetikorako behar ditugun tresnak, osagaiak, zistada batekin. Esperoko genduke orduan, hortik sortuko diren zelulak, hau da, enbrioi bat, eta zelula hauek editatu egingo liratekeela, hartu enbrioi hau, implantatu emakume batean, eta hortik sortuko litzateken umea, genetikoki eraldatua izango litzateke, genetikoki editatua. Teorikoki egin daiteken gauza bat, baina mugak daudela badakigu. Bat, garrantzitsua. Teknologia hauek ez dira guztiz zehatzak, erroreak egiten dituzte. Eta hemen, ez dakit ondo ikusten duzuen, hauek dira edizio genetikorako behar diren osagaiak. Eta demagun, hau dala euren itua, hau dala editatu egiten dutenak, moztu eta aldatu eta abar. Baina batzutan, hau egin ezean, beste hau, eta beste hau, eta beste hau ere egin dezakete. Eta beste hauek izan daitezke gene garrantzitsu batzuk, eta ez dakigu, hori egingo duen ala ez. Orduan arriskutsua da, hau egitea. Beste arazo bat sortzen dena, mosaizismoa. Hau da, nire interesa izango litzateke enbrioi horretako zelula guztiak editatzea, baina beti ez da hori gertatzen. Eta hemen erakusten dizuet esate baterako kumaldi bat, ez dakit errazadan ikusten, sagu beltzetatik hasi eta lortu naizena zen sagu albinoak editaturik gene bat, mutaturik gene bat. Batzuk lortu dira, baina beste batzuk begira nabarrak sortu dira, erdi zuri, erdi beltz. Zergatik, enbrioiko zelula batzuk editatu zirelako, baina beste batzuk ez. Eta azkenengo batzuk editatu ere ziren egin hemen baltz bat dago. Eta azkenengoz ikusi da, giza enbrioietan egiten badira, edizio genetikoak, esan nahi dut laboratorioan, aberrazio kromosomikoak daudela. Beraz, marra gorria hor jarriko genuke. Hau da, debekatuta dago, badaude hitzarmen bat egin zen orain urte batzuk, Asturiasen, eta 30 herrialde gutxi gora bera sinatu zuten hitzarmen hori, hain zuzen ere hauxe esanez. Hemen gelditzen zirela ikerketa guztiak. Hortik aurrera, amari ezin zitzaiola ezer implantatu genetikoki eraldatua. Espainiak esate baterako sinatu zuen akordio hori. Baina egia da, beste herrialde batzuk ez dutela sinatu. Erresuma Batuak esate baterako, Txina, Rusiak, Estatu Batuak, askoz malguagoak dira asunto honetan. Eta ez dut esaten beraiek modu aktibo batean hau proposatzen dutena, baina sinatuta ez daukate. Malguagoak dira. Edo nola ere, herrialde honetan ezin da horrelakorik egin. Baina bai egin daitezke hemen aurretik daudenak. Esate baterako Ana Beigak Katalunian badauka proiektu bat, hain zuzen aztertzeko giza enbrioiak, hau da 8 zelulako enbrioiak, giza enbrioiak zeitxura daukan, eta hauetan eraldaketa genetikoak egiteko, zertarako ikasteko lehenengo pausoak gure garapenarenak zeintzuk diren. Ez dakigulako, oso zaila dalako hori aztertzea, ze sabelean egoten da, ez dago modorik hori ondo jarraitzeko. Orduan, honelako ikerketak egiten ari dira. Eta horrela geundela, 2018an, azaroan, oraintxe beteko dira 4 urte, esnatu ginen berri honekin. Txinatar batek, He Jiankui izenak duenak editatu zituela, ume batzuk. Eta ume biki batzuk sortu zirela edizio genetikoa aplikatuta. Esaten nizuena orain arte ezinezkoa debekatuta, lortu zuen. Zer editatu zuen? Esan zuenetik, ze
ume horiek ez ditugu oraindik ikusi. Existitzen hemen dira, baina ez dakigu nolakoak diren, zer bez, ja, 4 urte izango dituzte. Berak proposatzen zuena editatzea zen IESaren birusa, SIDA, IESaren birusak zelula barruan sartzeko proteina bat behar du. Eta berak proposatzen zuen proteina hori editatzea eta horrela ume hauek teorian IESarekiko erresistenteak izango liratekeela. Izango zuten, zerak virus horrek ezin izango zuen sartu barrura, editatuta zegoelako, mutatuta zegoelako proteina hori. Teorian horrela da, segurutik dakiguna da ume horiek mosaikoak direla. Ze esan nahi dut horrekin, euren gorputzeko zelula batzuk editatu egongo direla, agian, baina beste batzuk ez. Orduan, lortu dugu erresistenteak izatea? Ez. Beste leku batetik sartuko da IESa. Orduan, berak bere helburua etzen bete, baina ez bakarrik hori. Prozedurak ez zituen jarraitu jarraibide normalak. Esate baterako, gurasoak ez egiten zertan ari ziren. Bere ikerkuntzentroak ez zeukan horren berri, edo ala diote behintzat. Eta jakina, hau jakin gendunean, balako gaitzespen orokor bat sortu zen, eta aldizkarietan, eta irratian, eta danak zeuden honen kontra ez da. Txinak, berak, ordura arte badiru dietzekiela, ez dakigu, baina ikusi zuenean, nire ustez, nire interpretazioa, ikusi zuenean zelako gaitzespena zetorren leku guztietatik alto eman zion, eta hain zuzen gaur egun kartzela hartuta dago, kartzelan dago, laster libratuko da, baina kartzelan sartu zuten, izun itzela eman zioten, eta gainera debekoa dauka bizitza guztian zehar zera ikerketa edo zientzia egiteko. Beraz, gelditu egin zen horrelako zerbait, ezta? Dakigunez, hauxe baino ez da gertatu. Jakina, zientzia akademiak nolabait ikeratu egin ziren honekin eta barriro alkartu ziren ikusteko ia ze gomendio edo zore egin behar zen, ez da, atara kontu. Ari ginen esaten ez zegoela horrelakorik eta derrepentean agertu zen 2 zeudela. Eta entzunda daukat 3 bat ezote dagoen, 3 ezote ziren horiek. Eta gomendio horiek, gero sortu izan diren gomendio horiek, nolabait holan trafiko argiekin jarri ditut hemen, zer gomendatzen duten berdez eta zer dagoen debekatuta, edo beraiek proposatzen dutena debekoa jartzea, ezta. Eta berdez dago genomaren edizioa oinarrizko ikerketarako, hor inor ez da sartzen, embrioiak barne, baina embrioiak ez da implantatzen ezer. Gene somatikoen edizioa gaixotasun larriak tratatzeko. Gene somatikoak esan dut, hori, gorputzeko atalak direnak, ezta? Baina urrengo belaunaldira ezer ez dana pasauko. Gibela eta horrelako kontuak. Hor ere, ondo. Jendeak ez dauka problemarik horrekin. Gauzak apur bat, gorriskin jartzen dira, ez zuten guztiz debekatu, lerro germinalaren edizioa. Baina esaten zuten, gaixotasun genetiko larriak tratatzeko agian, alternatibarik ez badago, agian hor lan egin daitekeela. Eta hor gaude. Tarte horretan. Era bat proposatzen zuten debekatzea da hobekuntza helburuak eukitzea. Hobekuntza helburuak esan nahi dut, ez da gaixotasuna tratatzea, baizik, esate baterako zure seme-alabak nahi badituzu, altuagoak, guapoagoak, fuerteagoak, ez dakit horrelako adimentsuagoak izatea, horri deitzen diogu hobekuntza. Horretarako, danak zeuden ados, hori zertu egin beharko zala. Zeran da, debekatu egin beharko zala. Baina, egin ditugu, gene somatikoen edizioa gaixotasuna tratatzeko, aurrera pauso batzuk egin ditugu. Begiratu nuenean joan den egunean, saio klinikoak, terapia genikoko saio kliniko 4.000 inguru daude, gaur egun. Aprobadak egiten, gaixoekin, batzuk gaixoetara ez dira iritsi, beste batzuk gaixoekin ari dira. Hainbat gaixotasun mota.
ari dira tratatzen, ikusten ea tratatu aldiren terapia genikoaren bidez. Euretako gutxi batzuk baino ez dira momentuz edizio genetikoaren bidez tratatzen direnak. Beste guztiak, gainontzeko guztiak dira terapia geniko klasikoagoa. Aurretik aipatu dizkizuedan prozedurak erabilita. Baina, bueno, batzuk badiraia. Eta zeintzu dira 28 ze motakoak? 2 motakoak. Bata da, eta gehien erabiltzen dena, pazienteari zelulak kentzen zaizkio, kanpora ateratzen zaizkio, jaso, laboratorioan editatu egiten dira, hau da, edizio genikoko osagaiak gehitu, eta hor, editatu egiten dira, eta behin editatu ezkero, barriro sartzen zaizkio, pazienteari. Hori da, gehien erabiltzen ari diren saio klinikoak. Eta adibide pare bat emango dizuet. Bat, gainera oso aurreratua dena. Eta dira odol gaixotasunak. Ze odoleko gaixotasunak askoz berrezagoak dira, kanpora atera odola, tratatu laboratorioan odol hori eta gero barriro sartu, transfusio bidez. Horregaitik dira horiek aurreratuenak, ezta? Gaixotasun batzuk badaude odolekoak, 2, anemia falciformea eta talasemiak, 2 horietan nahiko larriak dira gaixotasun hauek. Transfusioak behar izaten dituzte, ospitalean egun birik behin beti daude eta barrez. Emakume hau, Victoria izenekoa, da lehenengo aldiz tratatu eta osatu dana edizio genetikoaren bidez. 2020 urtean, atera zen bere argazkia, ordu arte eskendun ezagutzen, baina atera zen argazkia esanez, anemia falciformea zeukala emakume honek, eta bere odoleko zelulak atera eta konpondu egin zutela. Eta gero badago beste arlo bat interes ikaragarria sortu duena eta sortzen ari dena, eta da minbiziaren tratamendua, minbiziaren immunoterapia. Immunoterapia da minbizia tratatzeko azkenengo buma daukaguna, oraindik minbizi gutxi tratatu aldirenak immunoterapiarekin, baina oso eraginkorra dela ematen du, eta seguruti datozen urteetan askoz begeiago ikusiko dugu arlo honetan. Bueno, edizio genetikoa ere sartu da hor. Eta kasu honetan, zein da ideia immunoterapiarena? Begira, minbizi askotan gertatzen dena da, zelula hauek, listoak dira, minbizi zelulak, eta egiten dutena da nolabait moteldu arazi sistema immunitarioa, gure sistema immunitarioa. Tontotu egiten dute gure sistema immunitarioa. Eta orduan, gure sistemak ez du ezagutzen minbizi zelula, ze minbizi zelula arrotza da. Baina ez du ezagutzen, da baketan uzten du minbizi zelula. Ideia immunoterapiarekin da berpistea eta oldartzea sistema immunitarioa. Geurea, norbera dena, atakatzeko, erasotzeko gure tumore zelulak. Eta hauxe da, proposatzen dena, minbizia daukan pertsonari kentzen zaizkio, odoleko zelulak, linfositoak, sistema immunitariokoak, laboratorioan editatu egiten dira, pizteko, oldartzeko, eta barriro sartzen zaizkio gaixo horri. Esperoan, orain, linfosito horiek egingo dutena beraiek dakitena egiten, akabatzea zelula arrotzak. Datozen urteetan, espero dut, gehiago kontatzea, konbidatzen banazue barriro, igual kontatuko dizkizue gauzak. Eta azkenik, bigarren aukera da, zuzenean edizio genetikoko osagaiak pertsonari sartzea. Ze jakina, honelako gauzak, lehenengo motakoak egin daitezke odoleko zelulekin esate baterako. Baina arazoa badaukazu gibelean, ezin zara hasi gibela ateratzen eta sartzen, edo bihotzean, edo neuronetan. Eta orduan, beste metodo batzuk behar dira zuzenean sartzeko edizio genetikoko osagaiak. Eta hemen ere, 2 adibide emango dizkizuet, oraindik sortu berriak direnak eta oraindik ez dakigunak nola funtzionatuko duten ondo, baina argitaratu dira lan biak. Bata da, itxutasun mota bat, leber amaurosia deitzen den itxutasun mota bat da, erretinak ez du funtzionatzen, mutazio bat dauka, gene batean, eta ez du ikusten. Eta orduan, egiten ari direna da, osagai hauek globulu okularrean, zuzenean, begiaren globuluan sartu osagai horiek. Esperoan, hor dauden osagai horiek erretinako zeluletara sartuko direla eta sartzen direnean konponduko dutela mutazioa.
badirudi zelula batzuk konponduta daudela. Ez dakiguna da, zenbaterainoko eta pertsona hauek zerbait ikusten duten. Hori oraindik ez da argitaratu. Eta ezin dizut esan. Eta azken adibidea daukadana, hause da, amiloidosi eredagarri mota bat da, gibela izaten dute, beste organo batzuk bai, baina gibela izaten dute nahiko afektaturik. Kaso honetan, erabiltzen ari dira, barrura sartu behar da, ezta? Baina erabiltzen ari diren vektorea barrura sartzeko dira nanopartikulak. Eta gustatzen zaita aipatzea nanopartikulak oso ezagunak egin zaizkigu, azken urte bi hauetan, ezta? Pfizer eta Modernako txertoak nanopartikulen bidez sartzen direlako. Eta ikusi dugu, geugan ikusi dugu, oso modu eraginkorrean sartzen direla eta modu seguruan sartzen direla. Hori horrela izan da, ikusita ondo funtzionatzen dutela nanopartikulak, hainbat laboratoriok erabaki duena izan da nanopartikulak erabiltzea baita ere edizio genetikoko osagaiak sartzeko. Orduan, nanopartikula bakarrik dira, ematen du gauza zerbait izan behar dela arraroa ez da, baina bakarrik da lipidozko bolatxo batzuk, gantz moduko gauza bat, baina utxik dagoen bolatxoa eta orduan hor barruan zerbait sartu dezakeguna, beste diparik. Izena daukala igual lapur bat arraroa ez da. Baina kaso honetan orduan, hemen dauzkazue, gantz molekulak hemen daude eta barruan daude edizio genetikoko osagaiak. Sartzen dira hauek odolean zehar eta esperoan gibelera iritsiko direla eta gibelean edizio genetikoa gertatuko dela. Hasiera baino ez da, besterik ez dute egin. Bueno, eta hemen amaitzen dut. Nik nahi izan dudana, batez bekaso honetan izan da, nire agerraldi honetan ez da, zuei helarazi alde batetik teknologia hauek badituzten aplikazio eta potentzialidade handia, beste alde batetik baita ere aipatu, uste dut garrantzitsua dela, bere mugak, bere arriskuak sortzen dituen kezkak, uste dut aldi berean tratatu behar direla, bai ze etorkizun egon daitekeen eta zer nolako abantailak ematen dizkiguten teknologia hauek, batez osasunari begira, hori da nire mundua eta, baina, aldi berean ikustea baita ere, non egon daitezkeen mugak eta hau domeinu publikora eramatea. Horregatik gustatzen zait, behasain moduko leku batera etortzea garrantzitsua dalako domeinu publikora eramatea, divulgatzea hauek, txasken batean erabakiak hartu behar dituenak jendea da, ez dira, zientzilariak, nahiz eta batzu pentsatu, euren esku dagoela gauzak egitea, baina hori ez da horrela, erabakiak jendeak hartu behar ditu, ez da, eta jendeak zenbat eta informazio gehiago eki iruditzen zait, hainbat eta zer erabaki izango dituztela, ez da informatuagoak, ez da. Eta hori da esan komentatu nahi nizuena, eskerrik asko. Bat badau. Kaixo, pizkata ber animatzen den jendea. Mi esker, oso nahi irutu zait. Azalpenak eta... Sentitzen da purtsuat, azkarra joan naiz, baina bueno. Osona. Ez, zerbe galdetzeatik lehen aipatu dituzu embrioiak. Irakurrietan eukan, tarte badago mugatuta, ez da embrioien garapenari buruz. Osea, nik irakurri non, 21 egun eta... embrioiak deusestu egin martzirela. Hala da, edo ez dago mugarik? Bueno, embrioiak kongelatu daitezke. Baina hori, barkatu. Baina tarte batean. Bai. Ikerkuntzak tarte bat zeukala. Bai, hala da. Bakarrik aztertu dezakezu embrioiaren fase goiztiarrak. Baina horiek dira, hain zuzen be, gutxien dakiguna momentu honetan. Horregatik dabil Ana Veiga esperimentu hauek egiten. Bai, hala da. Ez que, zuk dakizu embrioiak, egia esan, hogei, baina apurtxoa lehentxoago implantatu egin behar dira uteroan, bestela ez dute funtzionatzen. Eta orduan bakarrik dauzkazu tarte hori berak, bere kabuz embrioia hasi aldana.
Ze bestela gero implantatu egin behar da, uteroan. Baina egia da, gaur egun, jaketa aipatzen dozun, ari direla ikusten, ea modurik dagoen in vitro utero moduko gauzak eratzen, horrela embrioiak jarraitu dezan bertan zertzen, azten, bai. Joan den urtean atera zen artikulu bat hori esaten zuena, eta nola baitek, zaplastada handia egin zuen, hori, salako jarraitu ahal izatea pertsona batetik uterotik kanpo ikustenea zer gertatzen zen. Ikerkuntza munduan, baina, badakizu zer da, bidea grisa da beti, ez da zuria eta beltza. Kaixo, lehendabizi zoriondu induzun aurkezpenagatik oso didaktikoa intzait, benetan, aditua ez izan da, benetan, gauza batzuk ulertu ditu dela iruditzen zait, eta oso interesgarria intzait, benetan. Posten nazkerek. Duda bat sortu zait, aldaketa genetiko hauek animalietan esan duzu embrioietan ematen dela, eta hortik, embrioi bat dugu, embrioi bat esbarkatu. Obulua eta obulutik beste zelula guztiek garatzen dira. Hori, ulergarria egiten zait bat aldatu eta beste guztiek ja aldatuta daude, ezta? Baina landareetan, ez zait buruan sartzen zientzia fikzioa pixkatiten zait, hor, behin landarea eginda, milioika zelula eukitan nola aldatu daitezken milioika zelula landare bat genetikoki aldatzeko. Ez dakit, pixkat? Xoka irutu zait. Hain zuzen be, landareak hasi daitezkeelako ez bakarrik sexualki, baita ere asexualki. Eta orduan, zuk etxean ere egingo zenun geranio batekin hartu eta geranio zati bat hartu eta txertatu besteleko batean eta geranio hasten da. Modu asexualean. Orduan, zuk hori egin dezakezulako. Horregaitik da, zuk bakarrik hartzen dozu zati bat landarearena hor txertatzen diozu, zera, egiten duzu aldaketa genetikoa, eta zati hori hartzen baduzu, gaitasuna dauka landare oso azteko. Eta ehundaka edo milaka azteko. Landare daukate modu hori, modu sexuala eta asexuala azteko. Horregaitik da, bai. Errazagoa da. Norbait animatzen da. Handau beste bat. Ez jakintasunetik galdera nahiko ridikula igual, baina ze pasatuko zen gizakin embrioi bat sartzen badezu tximu baten, adibidez? Ze gertatuko zen? Bueno, ez dakigu ondo, segurutik etzan zer aurrera joango. Ze antzekotasunak badauzkagu, baina desberdintasunak ere pilua daude. Eta gauza asko izan behar dira igual-igualak garapena ondo joan dadin. Guk naiz eta 189 gure genomarena iguala izan, baina badaude eskualde konkretu batzuk oso garrantzitsuak direnak, desberdinak direnak, bata bestearen gandik. Eta orduan, aurrezan egingo nuke, etzela aterako, lehenengo egunetik edo bigarren egunetik aurrera etzuela ezer egingo. Baina, horrelako... Egiten ari direna badakizu zer diren, eta ikerlari espainiar bat ari da hor hainbat gauza egiten, kimerak, txerri eta gizakiarenak esate baterako. Hemen era bat debekatuta dagoena, baina Singapurren egiten ditu. Singapurren eta beste olako batean. Gelditu egiten ditu esperimentuak. Hola ateratzen da artikuluetan, geldituta daudela, baina bai ari direla ikusten ea gizakien, hau da, txerri batean ea posible den astea gizakien gibela edo gizakien bihotza edo horrelako batzuk errazagoa izan dadin transplanteak egiteko. Hortik duaz zerak. Zenbait gauza badaude izpisua Belmonte deitzen da ikerlaria. Eta zenbait gauza badaude izpisua Belmontek egiten duena, nolabait sakatu egiten duena zera, apurtxo bat urruneraino edo urrunegi joaten dana nire ustez horrelako esperimentuetan, baina bai egiten ari da. Gauza bat, begira, edizio genetikoa erabiltzarena, etzen ondo atera, baina hortik duaz gauzak. Gogoratzen zarete orain,
hilabete batzuk izango dira, gizon bat, paro kardiakoan edo zegoena, eta egin zioten trasplante bat, txarriarena jarrita. Eta iraun zuen, gogoratzen duzu zelan iraun zuen egun batzuk, ez da, ideia horrekin. Kaso horretan zen, txerriaren bihotza, gure antzekotasuna handia da txerriekin. Beste batzurekin egin alzen, baina txerriekin gara antzekoak. Eta, baina, klaro, ze gertatzen da? Esateterako, euren sistema immunitarioa desberdina da. Eta orduan, nik txerriaren bihotza ipini eskero, nire sistema immunitarioa kontra egingo luke, eta egun pare bat edo, baina ez luke bizirik aguantoko zer horrek, bihotz horrek. Baina egin zutena izan zen, bihotzeko sistema immunitario hori editatu, mutatu. Eta alegindu ziren mutatzen baita ere txerriak, gu bezala, txerriak baditu bere virus endogenoak. Guk ere gure baitan badaramatzagu virus batzuk. Eurekin bizi gara eta ez da ez gertatzen. Hau esate baterako egunotan nahiko modan jarri dana musuaren zera virusa, ez da? Hoiek, gurekin daude, dano gaude infektaturik virus horrekin, ez da? Txerriak bereak ditu, baina bereak ez dira gureak. Eta orduan, txerriaren bihotza hartuko banu, virus hoiek nigana etorriko lirateke eta euretako batzuk bai infektatua nautela. Eta badirudi, eta ezagutzen ditugu euretako batzuk, eta badirudi, ezabatu zizkiotela, bihotz horri kendu zizkioten. Antza ez guztiak. Eta badirudi gizona hil zala, ez gaizki zebilelako bihotza, baizik eta virus bat aktibatu zalako. Virus guztiak ez zituztelako inaktibatu. Eta virus horrek akabatu zuen. Badirudi horti dabil zurrumurroa hori izan ote zen. Baina hau, laster konpontzen da, ze behin konturatzen garenean zeintzuk diren ezabatu behar ditugun zerak, virusak eta beste pare bat gene, txarriak erabili alditugu trasplanteak egiteko. Estatu Batuetan momentu honetan badago enpresa bat horretara dedikatzen dana. Dauzka txarriak editatzen, hau da, zenbait gene kentzen, gero trasplanterako erabili izateko. Hor, kimera horietan bai, baina zuzenean sartu zer batean eta eluke funtzionauko, seguru. Bueno, arraro da pentsatzea txarriaren hartzen dugula, baina esan behar dizuet, guk txarriaren hainbat gauza, persona batzuk, esate baterako zain batzuk edo izan behar izaten dituztenak txertatuak, arazoak izan ditulako emboliak eta holakoekin, txerriarenak dira, zuzan egizuet jente asko dagoela, txerriaren materiala daramana berarekin eta ondo. Ez dakit igual gaiakin justo justo zer ikusia dauke, baina jakinalda elikagaiak genetikoki modifikatzean eta gizakiak kontsumitzean ea gizakian eragina aldaukan eindako modifikazio genetiko horrek. Bai, hori da hain zuzen be eztabaida itzela landare transgenikoekin sortu izan dana eta eztabaida jarraitzen du oraindik. Nire susmo alde batetik da, begira, nola saldu zizkiguten landare transgenikoak etzen jende askoren gogoko. Ze enpresa bera zen, saltzen ziguna landare transgenikoa, saltzen ziguna hiltzekoa, pestizida, eta gainera saltzen zizkiguten hasiak ziren belaunaldi batetik bestera irauten ez zutenak eta barriro erasi behar genituenak. Jakina, horrelakoak entzuten dituzunean, ezaizu gustatzen enpresa eta ezaizu gustatzen teknologia ez da ere. Iruditzen zait askotan, gauzak nahastu egin direla horrela. Egia da, teknologia honek jarraitu egin duela, pasatu diraia nahikotxo urte eta ez dugu ikusi benetan aurre esaten ziren alako gaitz handiak. Gaur egun ez dakigu benetan zer jaten ari garen, baina seguru transgenikoa jaten ditugula. Soja gehiena mundu honetan dabilena bueltaka transgenikoa da. Eta soja dagoia gauza guztietan.
artoa sartzen da ia jateko guztietan. Bueno, artoa bera ez, baina irina. Eta irin transgenikoa dago asko eta asko. Orduan, uste dut, beldurroiek lehenago genituenak askotan ja frogatuta dagoela, ez dagoela horrenbestekorik. Baina nizuke esango kaso batzuetan ez litzatekenik horrelakorik zuertatuko. Gutxiengoa da, momentuz dakigunez da, gutxiengo izango litzatekelako hori. Beste galderarik? Bueno, urte batzuk barru barreiro nator eta ikusiko dugu ea nola zertu den, nola evoluzionatu duen asuntoak, ez? Benetan plazerra izan den zutea. Dakizunen autio entzuten dugunen gauza guztik asko zerrezagoa dira. Eta hori pila bat eskertzen da. Dudarik etzazu egin zurekin berriro kontatuko dugu, zuk etorri nahi badezu behintzat. Eta zuekin ere kontatu nahi dugu datorren ostiralean, gaia guztiz desberdina, harritaz itzengo dugu, mugarria gain zuzen ere. Gaia erabat beste muturrekoa. Bueno, hemen ere mugarrietaz hitz egin dugu, Hauek ere mugarriak izan dira, beste mota batekoak, baina... Arrazoi osoa duzu. Bueno, gai diferentea da, Joseba Alonsokin kontatuko dugu, eta Oiana Sarasola galderak egiteko, eta merezido, beraz zuekin kontatzen dut. Eta bukatzeko uste dut merezidola txalo hau nion.